Euskal Herrian euskaraz abestia kantatuko dugu. Ondoren, ingurutegiaren bi txarri izena jartzen dut ekimena proposatzen izenean, Vito Rodríguez hartuko nintza, eta bukatzeko gaur egun berean, egun honetarako propio idatzitako bertsoak kantatuz, bukatuko dugu ekitaldia. Udan orain, Mari Jesus. Euskararen zat,
etorkizunan eta bizi inguruko da interpretatzen jarren esterko. Oro edinia izan da euskalgintzan. Teorikoa naiz eragile. Letras letra irentzi dut duen urtariko asko, gose eta ezinazen eragileno euskararen mundu, arekanetik eta titulu. Euskara batuaren eragintzen prozesu. Euskara batua, euskararen eragintzea, euskararen normalizazioa, orduko kezkak eta ardurak ziren egunen, euskaldu hori ezin egona ekartzen ezkidu. Txilardegi, biztan da, hori gazkartu, errastu eta aurreratzen adegin. Hori zion, hori. Eta, ukalean, erabiltzen zituen, mila edatik egon berrobeka amaseian, txilardegi berak eta zirako karta idilkiaren, karta idilkia izan zan egin zuzen ere, euskara batuaren atarrekan egin. Baina, urte berean, irakizun txilardegi, hemen jarri duen testu. Nun izpikatzen zen, eoia, hortze horra, justo bulebarren, eorreko artean, eta gainera, margotu zen, urdinez, urdina baita, donostiko kolorea, itxas handiareko. Eta horra jarri genuen, berrogei pamaseiko ekarpen, filologiko baino, lingüistiko eta literatua izan zen. Bo, bakendo egin zen, kendo egin zen. Pentsa ezazte, dena zen du da urte betera, Donostian antolatzen den literatune parte hartu behar izan den, eta harako ibilbide bat egin dut zinarri gero esan eta horretan hori egitzen ziren. Etorri ziren, Donostiko zinegotzi asko, eta hona ekortzen atuan esaten dut. Zer hori partitatek, hemen izatea, honen akirazatea, honen eskritazioa, honen azaltea, zergatik, dago hori hau dut honen. Kendu inberdia. Ikusten zer demagogia, alegia. Zer du ikustekoli, berrogei tamaseian eta bera jaio aurretik idatzitako artikulu bat, nun azaltzen den Donostikoen historian honek ze balorea du, eta biktimeen referentzia. Eta noski, biktimaren referentzia eginez, buka, diskursoa, ezin da ezer egin, ezin da ezer esan. Eta hori da txilardegirekin egin nahi izan dutena. Aurten, udaran, Euskal Herriko Unibertsitatea udako ikastaroetan antolatu du bere obra ezagutu ahal izateko bere testua lantzeko mintegi berezi bat. Eta nik aurkezterakoan esaten nuen, nik uste dut txilardegien obra ez dela behar bezala ezagutu eta behintzat ezjakintasunak bultzatu dula berari buruz ez ere jartzea eta herri honek ez aitortzea berari gozorra. Ba, hori pentsatzen nuen kursoa egin horretik. Oain pentsatzen dut alderantziz. Hau da, ondo asko dakite txilardegi tamainako monta ondiko intelektuala izan dela. Arlo askotan, bere herriaren aldeko borroka ere, baina euskara dunen herrian ere bai. Eta hori ez dute onartu nahi. Eta, hain zuzen ere, arrazoi berdinagatik gaude gure. Eskerrik. Txilako antigualdean, bazegoen txilardegi. Donostiako alde zarrean, egon zaitezte betiagi. Batean sortu zelako eta, bestean hartu zuen gari, eta kristilik rastitik barro sakrabeni. Lazalan beti aderi, lazalan balore horrabea, gogoan dugu mirari. Irazdeka azterlaria, eskarazko peizalari. Adintarien bazterturia, agrestarre agugari, erakristitik rastu. Barro sakrabeni, oroitza nahi dugu ezkeri. Oroitzaren jarri genuen, eta kendu zuten iaz. Aztu nahi duten ere garrena, ez da izan horren erraz. Norberari eman behar zailo, zorzaion bat behar.
Christi gratis in paro sacraveri, talum se sanatavoa. Norvera ieman beazaio, sosaio navera ias, eta Christi gratis in paro sacraveri, talum se sanatavoa. Canta tu besala, hau esanez, bagoaz. Mila esker, berriz ere, urbildu zareten guztioi, eta honetan segituko dugu. Aurrera!